Ara, 26 minuta dituzue zure idazlana egiteko tema hori buruz. Ez txantxetan ari naiz. Baina bai, egunko txigitaren gaia dugu. Sehaska, Iparraldeko ikastolen federakuntza. Honen historia berriz ere ikusiko dugu lehen urratsak eta baita ere zenolako garapena izan dituzten ikastolek, 50 urte haietan. Goatzen ikustera lehenengo eskola nolakoa zen Arrangoitze aldera. Duela 4 urte orai hasi ziren ikastolak, baina nola sortu dira? Sortu dira, hola, suertez. Hasi ginen ume batzukin eta gero andereño batekin hasi ginen berriz eta beste lagun batzuk etorri die. Eta denak elkarrekin bildu gera, bai honan ikastola baten jartzeko. Eta gero Arrangoitzera joan gera, denak batean. Lehenbiziko urtea hola pasatu da Arrangoitzen. Horai dira 12 ikastola. Hori da, Ulia, Soria... Alimali guztiak bat dituzte egalak? Aurrek lehenbizi ikasten dute frantsesez hemen. Eta gero ezin dute euskaraz pentsatu eta gauzak asmatu. Eta orduan hasi behar da, hola, aste-astetik beti euskaraz. Baina ez dute hori behizik egiten ikastolan. Baina beharrezkoa da euskaraz egiten. Eta gero frantsesa egiten dute. Belia, Keara. Tristeziarik ez Andereñoaren negar hauetan, emozionea baizik ez. Omenaldi unkigarria Polo Berizeko ikastolako ikasleek emaiten baitiote. Duela zonbait urte oraino. Libegoni orain dela 25 urte Baionan eta gero Arrangoitzen ikastolako lehen herrientza izana. Bere aurrek eskuaraz ikastezaten nahi zuen argitxo nobiliak deiturik sehaska sortzeko. Uste dut famili baten egarria azetzera etorri nintzelai lehen aldikotz. Eta horraz izen, argitxoek ilan, bere etxean hartu ninduen, eta bere bi obrak bazitila, eta hori da sehaskaren lehendabiziko hatzia. Gara jartan, herriko etxeak ezerrez, Konseio Orokorratik ezerrez, eta gutxiago Parisen gutaz mintzatuko zirenik ere. Eta 25 urte buruan, gaurko egunean mintzatzen ari dira, zergaitik ez euskaraz, zergaitik ez indarra eman gure hizkuntzari, zergaitik bakarri frantsesa. Eta uste dut horrek itxaropenez betetzen hauela. Egun pasione berberarekin sehaskan segitzen du Libek. 8 ikasle izatetik 1500 bat aurren izaterat, iragandiren ikastoretako bidearen lekuko eta egilea. Belaunaldi batez harri-zarri sehaska etxea eraiki dute erakasleek, gurasoek eta noski, aurrek. Bai horan uzo, Ados. Yep. Aspaldiko. Muntxazira? Bai, tazu, bai. Mil esker benetan gogoan bainuen eta zerbaiten egitea. Nola zez sehaskaren 50. urte buruaren karietarat. Hain zuzen, urte burua dela kausa lehendakari guztiak omendu dituzue, baina oaintxe ikusi dugu beraz argitxu nobilia, aintzindaria eta Libe erakaslea. Hitz bat, aiek buruz, ziren aintzindariak zinez? Bai, hiek erakutsi zaukuten bidea, horiek dira azken finean ikastolen 2 amak, eta beraz horiek bai Andereño gisa eta bai buraso gisa elkartu ziren, eta abentura xoro hau abiatu zuten, eta gauzak ongi joan dira, 50 urtez. Zerbait ero zela, eromena, oraindik ere, igual, baina egia da, zeren eta dena egitekoa baitzen, almen gutxirekin eta fede izan behar zuten. Bai, almen gutxi, fede hainitz eta lan hainitz, egia egan, eta astapen batean, egia da, Edukazio Nazionalentzat etzela sinesgarria, trabak ezagri zituzten,
Baina emeki ama ikastolak sortu ziren, gero lehen mailak, gero kolegioa eta gero lizeoa. Aldi guziz, etapa bakots beti arazo berri bat sortzen da, eta Parisetik begi bitxiekin begiratzen gaituzte beti, baina lan eginez eta borrokatuz lortu duguna. Ederki, sagaitezen, aterpetzerat. Zato. Mil esker. Etxe hau behetzen gurea, eta hor behar izan ginuen buraso batzuk, behar izan zuten egin etxe propioa hipotekatu, hartzeko kreditu bat, eta kreditu hori ordaintzeko sortu behar izan zen, beraz, herri urrats, eta herri urratsak lehen urteetan etxe hau erosteko mailegua pagatu zuen. Beraz, buraso batzuk zuten guzia eman zuten, azken finean, lehen kolegio hau idekitzeko, eta jakinez gero geroztik beste 3 kolegio eta liseo bat ere badugula Baionan. Beraz, zinez urrats handia eta pario handia egin zuten buraso horiek. Zuretzako, zer zen, orduan, ikastola, danek familian bazen giro bat, euskaldun euskaltzale, ama itziar erakaslea andereñoa, itzederra ere zea Donibane Luintzunen. Gu hiriburun bizi ginen, beraz, garai hartan entzen ikastolarik hiriburun, beraz, Angeluraino joan behar ginen egun guziz, Angelun bai ginen ikastola. Lehenik ere Baionan izan ginuen ere ikastola txipi bat, eta gero kolegio mailan beraz unaino etortzen ginen. Eta gero hemen, egia da, bizitzaren eskola izan zen, hemen egi urratsa aipatu baitut, gure klaseak pasatzen ginituen, egi urratseko timbreak emaiten, jendea mobilizatzeko, eta gauza initz ikasi dugu, eta egia, oroitzapen biziki onak direla, eta gela hau bera, gure frantseseko gela zen denboran, beraz, gu ikasle gisa beti naturalki bizi izan dugu, nahiz eta baldintza txarretan izan, nahiz eta itasurak izan hainbat alditan gure geletan, bizitzako eskola izan da ikastola, eta uste dut denak biziki kontent girela hortik pasaturik. Eta gaur egun, lehen frantses gela zena, zure bulegoa da, Seaskako zuzendaria, ordean noski, fitxa bat Seaska aurkezteko? Beraz, Seaska dira 37 ikastola, 32 lehen maila, 4 kolegio eta liseo bat. Urte guziz, 200 ikasle gehiago eskolatzen ditugu, hor 4.000 ikasle nahina gainditu dugu. Baina gero Seaska dira zerbitzuak ere. Hemen berean, estaian, kontabilitateko lanak iten dira ikastolen dako, psikologo lantalde bat badugu, zailtasunetan diren aur elbarrituen dako ere zerbitzu bat. Abentura handi bat da, jendea initzunkitzen duena eta gauzak untsa martxan dira. Ikasle gehienak sartuak direnean, batzuek xantza dute, zeren eta mementoko behintzat, baina gero elkarrizketatxoa egin eta eskolarat, geletarat itzulko zarete, baina plazer handia dut, Añarekin eta Mikelarekin naizelakotz. Hau da, lehenbiziko galdera, bat ere ikastolak zer diren ezakitener, zer erratzen alko diezu? Zurekin, Aña? Orduan ikastolak dira eskolak bainan euskaraz, eta txipitatik euskaraz mintzak dira, han ikasten dugu, eta gero bigarren urtetik goiti frantsesa hasten gira ikasten, eta beti euskaraz mintzu gira ikastolan. Kolegio horren izena dugu, beraz, Salvador. Salvador zer gaitik? Bertsolari famatu baten izena delakot eta urepelen bizi da. Bizi zen eta orain ebe hilda eta biziki famatua zen. Eta bertsolaria bide batez zer egiten du bertsolari batek? Zer da bere artea nolabait? Bertsoa da kantu bat bezala, baina izbukaetan behar dira egin egimak eta improvisatzen da. Improvisatzen da, bai. Zure etxean, familian, eskuaraz egiten duzu? Eskualunak dira zure familian? Bai, nire aitatamak bai euskalduna dira, nire aizpa bai ikastolan da eta hainitz euskaraz mintzu gira, beti. Eta zure kasuan, Mikela, ama hizkuntza duzu eskuara edo gero ikasi duzu? Nik aitatxita matzurekin pixkat ikasten duen, baina gero etxean frantzesez mintzen nintzen. Ikastolan ikasi duzu beraz eskuara? Eta haixe, dirudienez.
Eta zure aitatxi amaren kasuan, euskaraz hitz egiten dutenean, zure iritsi zer pentsatzen dute? Ez dakit, nire ustez askiago dira eta maite dute gu euskaraz mintzatzea haiekin. Nire aldetikan, gainitu duzue proba. Esker mila, segituko zaituztegu gelarat, beraz. Mil esker. Hopla, bi leio irekitzen dira. Aintzinean dena, eta giberen dena, nun baden nire grafikoa. Adibidez, pantaiak erabilitu ikasteko. Ez esateagatik, bai? Ez zera mugitzen, ariketa fisikoa ez dugu egiten. Segun guztian gazten gara horrela. Bai? Beste bat? Brevetaren kasua, ikusi dugun bezalaxe ere bai, 2019 garen urteko ekainan jende haunitz mobilizatu zen, 5.000 lagun miarritzen bilduta. Azkenean, brevetarekin ere, ze gertatu zen? Bai, zen 30 urte breveta osoki euskaraz egiten ginuela, eta onartua zela. Eta hor, beraz, gobernu aldaketa izan denaz geroztik, deliberatu dute, zientziak ez zirela gehiago euskaraz pasatzen al. Beraz, gure ikasleek osoki ikasten dute dena euskaraz, eta gero etxaminaren momentuan, frantsesez egin behar dute. Nahiko lukete euskara etxeko hizkuntza izan dadin, eta etxetik kanpo, karrikan, frantsesa bakarrik mintza dadin, eta hori ez da posible. Euskara frantsesaren egin bereko hizkuntza bat da, ez gehiago ez gutiago, hizkuntzek ere mail bera dute, eta hizkuntzek berdin balio behar dute bepesta egiteko, lan egiteko, edo zergatik ez azterketak egiteko. Eta pitz, telebizita utz eta erratzea pitz. Opa, egunon. Ongi? Bai, itasun. Ongi, bai, lantxo bat galdetu nizuen, ehatxeman ote duzuen. Bai, hemen. Txigita beraz, hause, ezagutzen zeduten eta bertsolaria? Nik ez. Bai, gainera diara lan dutugu uste dut gelan. Hirugarrenean, zer ikasten duzie euskaraz eta zer frantsesez edo nola antolatua da zien eta... Dena euskaraz iten dugu, baina frantseseko urtsuak ditugu frantsez, inglesez eta espainola espainolez. Baina bestez, dena euskaraz iten dugu. Matetan baitugu ariketa batzuk frantsez usatzeko. Bai, ez da probeta frantsez zanen da, eta galderak frantsez zanen dira eta guk euskaratu beharko dugu. Beraz, eta piskat usatzeko. Bai. Eta beraz, ekainan oraindik ere denbora badugu noski, ez dut presio gehiagirik eman nahi, baina ekainean breveta izanen duzie. Beti tirabirak badira, ziek eskoraz pasatu nahi zenukete breveta? Bai. Bai, ikastoratik beti euskaraz ikasi dugu, beraz, dena euskaraz badakigu, beraz... Bai. Piskat galua izanen gira, frantsez pasten badugu. Zer da zure zien motivazioa, eskuararen alde? Eta piskat bihotzeko hizkuntza, eta gure lehen hizkuntza da, txipitan lehen hizkuntza dugu, beraz... Hain bezain luzaz hizkuntza hori atxikitzea, eta gure aurrek eta haien aurrek ere euskaraz mintzatzea. Faiek euskara ikastea eta... Bihotzeko hizkuntza da, pixka. Bai. Ederki, mil esker benetan, segituko zaituztegu. Geletaratu ze klasea duzuten? Biologia. Biologia, bai. Ados. Hor, hasteuntan aldatzen naz eta jara dugu. Beraz, gai baten inguruan mintzatzen gira. Eta hor, pantailen inguruan mintzatzeko gira, beraz hor, pixkat aldatzen du. Ados. Ondokoek? Bai, jendeak inguruan. Ez? Laguntasunak ez du lagunek entzun. Jakobi duteneko hartu dira? Euskara irten adikan pora, Euskaldunen herria benedikada dila, Euskarari hartu dio behar duen guztia.
Euskara irten adi plazara, jende asko uste zuten ezertako ez dela, orain aitortuko dute enganatu zirela. Euskara irten adi mundura. Beraz, zinez poetak idazleak maite dituzu, askan ezen kolegioa dugu Larzabal antzerki idazle batek izenakin, noski Manes Edozaintzi poeta, kolegioa Salvador Bertsolari eta hemen Etxepare beraz nor dugu? Bernat Etxepare, ezagutua bereziki euskarazko lehen liburua idatzi zuen pertsona gisa ezagutua, beraz hizkuntzaren transmisioarentzat pertsona garrantzitsua. Antzi gabe gehituko nuke orain laugarren kolegioa eta azkenean emazte bati ere ohore pixka bat, Estitxu Robles baita beste artista bat kantaria zena. Eten gabe ere izan da hastapeneko ispiritu hori frene metodoak erabiltzen baitziren, eta ispiritu horretan segitzen duzute ikasleei autonomia eskaintzeko asmoz? Bai, uste dut hastapenetik ideia etzela bakarrik eskola klasiko bat egitea euskaraz, baizik eta beste lan metodo eta pedagogia batzu baliatzeat, eta behar bada ikaslea emaiteat pedagogia horren zentroan, ez baita beti ala eskola guzietan. Hemen liseoan iristen dira adin garrantzitsu batean, 15 eta 18 urte artean bere nortasuna eraikitzen den momentua da ere bai, beraz, uste dut, helburua dugula ere ikasgai batzu emaitea, baina ez bakarrik ikasgaiak, baizik eta heziketa orokor bat, eta pixkat ekiletza sustatzea, proiektu desberdinen bidez, eta horrek noski beti segitzen dut, agian luzaz. Eta liseoa bada, berri-berria horrek eskaintzen du beraz segida bat. Hasi ginen liseo orokor bezala, orain dela 5-6 urte sail teknologiko bat ideki ginuen, eta orain dela 2 urte, orain etorri gira eraikuntza magnifiko eta berri untara, eta bide batez ideki dugu, urratu dugu bide bat sehaskan etzena oraindik egina, eta aspalditik lantzen ari zena, lanbide eziketa edo sail profesionalarena. Beaz, bai, gure eskaintza emeki zabalduz doa. Gero, unibertsitatea, orduan? Ez bakarrik, unibertsitatea, izaiten alda lanbide eziketa goi mailako lanbide eziketa zikloak, BTS-ak. Guk espero dugu ere baso profesionalak eramanen dituela ere gure ikasleak espezializatzen eta formatzen urgunago ere, baso profesionalak ekartzen baitu ere lanbide batera hasteat segidan, baina uste dut helburua dugula beti albezain formakuntza egokiak eta ikasleek behar dituztenak proposatzea, eta noski baso profesionala gero bada aukera ere BTS-ak batzuen egiteat eta hemen lana izaiteat. Horretarako, fitxa banatuko izuen eta behin, kurtsa banatuko izuen, eta azuko gira horretzen lana. Eta beste gauza bat, behar da ez iztena konturatzen, baina Schengen, beste gauza, pasaportea erakutsi behar ez izatea. Nuke izan ezitzaile berezitua. Eta beraz pixkat nire helburuak dira aski karatuak. Gure autua izan da zuzena, ez da sartzen zira horretan, ez dakitu zer egiten duzuen, da pixkat ongi mutatu da eta pixkanaka ere, irakasleak ere, ari dira pixkat programan sartzen, ez da aseran zain hain erresaz, eta ez da besteak bezalako programa. Eta hor, dinamika hon bat martxan zerra dugu ongi da. Pro saila horretan izanez, baitugu ikastaroak urtean zehar, baitugu 2 ikastaro hilabetekoak, eta hola ikusten dugu lan munduan nola den, eta hartzen dugu esperientzia ere horretan. Nahi nuke kirolean lan egin, kirol munduan, eta ikastaroak eginez animazioan, atxomaiten bikaina dela ikusten duzu nola lan egiten duten profesionalek, eta zinez hori bikaina atxomaiten dut. Eta euskeraz gaina ongi? Ekartzen aldugu euskara ere gure ikastaro guneari, ekartzen aldugu euskara pixka bat, adidez bezeroekin euskara ekartzen aldugu, bortxaz lan egiten dutenak estrukturan ez dakite euskara, eta hori ekartzen aldugu. Hori horren gainan berriz hartzeko, nik baut adibide bat, hor eman proiektu bat plantan, ginuen
lan bat euskarari buruz, eta jendeak etortzen ziren libroki ikustera nire eksposizioa. Eta biziki ongi martxatu zuen, argi da euskara ez dela hain presente olako strukturetan, sozial strukturetan, eta badenean hartzen dutela, pozik hartzen dute. Benetan eskertzen zaituztet, zorte hon, ere, nola zez, basoan eta gero zure bizitzan. Banaka. Binazka. Nazka, bai, nola zen urrengoa, eta euskara aska. Frantsesa utzi eta euskara aska. Frantsesa bazter utzi eta euskara aska. Frantsesa eta euskara aska. Azken aska bat emango dizuet. Binazka, aska, se aska, arrakasta, bai? Gero eta jende gehiago dago, gero eta urte, bai? Deia 50 urte eta ze arrakasta. Bikain. Baina deiak enduko dugu ez da bera bat sartzen, bai? 50 urte eta ze arrakasta. Peio, zaitugu ikastola guztien eta sehaskaren beraz lehendakari berria. Lehenbiziko galdera beraz, zer nolako erronkak dituzuzuk? Elkarte batzuk gira, ez gira eskola publikoak, ez gira ere ez osoki pribatuak, gure helburuak partekatuak baitira. Gu hor gira hizkuntza politika bat ere bateko ere erakaskuntzarekin betan. Parisen, ez dakite nola martxan den hori, eta buru berriak ditugularik Parisen, berriz azaldu behar dugu dena aldi oro. Aipatu duzun bezalaxe ere, elkarte bat zirezte, betidanik sehaskan burrasoek sekulako pisua dute eta importantzia ere bai. Bai, ikastolak eta sehaska burrasoek dute eramaten osoki. Zeiek dute ardura osoa, erabakietan eta baina baita ere diru mailan. Baditugu diru laguntzak, badugu sustengoa, baina baditugu diru beharrak. Eta burrasoak antolatzen dira ikastolaka asmatzeko, proiektu berriak, diru berriak hartzeko. Bistan dena denak taloak egiten dituzte. Hortaik bizi izan gira luzaz eta segitzen dute taloak egiten. Sukaldaritza eskola da? Sukaldaritza eskola da ere, antolakuntza eskola da. Eta irudimena eskola ere, batzutan proiektu berriak asmatu behar dira. Ipatu izan dituzte uste dut itsaslaminen korrika, beraz liaketa bat eskai dedikatua bakarrik. Liseoa berriak inolarik finantzatzeko barneko hornidura guzia Sagar ondoan kanpaina asmatu zuten. Sagar ondoak salduz eskuinta esker. Eta horrelako milaka proiektu asmatzen dira urtero, burasoak hor baitira, beti asmatzen. Pentsatzen dut ere ikusteko zen olako diru laguntzak izaten daldituzuen, eta kalapitak izan dira, tirabirak, eta azkenian, eta hortan ere, ari zarete buru berari pentsatzen dut lanean. Buru berari, legeak zaintzen ditugu betidanik, guk ez dugu legerik gure ereduentzat. Guk ditugun gauza bakarrak dira derogazioak. Eta derogazioak ez direnaz legean idatziak beti zaindu behar dira, eta kakotze bat aldatzen baina dute testu batean, gure derogazionea berriz zaindu behar dugu. Baina nari gira, eta konponbideak atseman ditugu pixkanaka bereziki egoitzentzat. Egoitzak hor dugu debeku nagusia, baina hemengo autetxiekin, herriko etxiekin eta herri elkargoarekin irtenbideak atseman ditugu, egoitza aski onak ukaiteko. Departamentuarekin ere ari gira, kolegioak hobetzen. Momentu horretan Baionako kolegioan obrak hastekotan dira, departamentuak ere manik gu laguntzeko. Akitaniak finantzatu ahal izan du gure liseoa eta adostu du egitea osoki, eta badugu lan tresna izugarria orai derogazione hori esker. Egorri hon. Opa gazteak. Opa, egunon. Barkatu baina zuekin bukatuko dugu, egunko txigita eta zuen esker. Bertso batez, orduan zuei, hitza eta mil esker benetan berriz ere. Bat, bi. 50 urte, ta zer arrakasta. Urteak pasa dira, banaka binazka. Frantsesa bazter utzi, ta euskara aska, eskola bihurtu da. Aujaren sehaska, eskola bihurtu
egun aldiz, ez gira isiltzen. Bertsolariak gabiz, iluna argitzen, denek lagun dezagun, sehaska handitzen. Denek lagun dezagun, sehaska handitzen. Txalo! Ikai, mil esker! Jartzen altzizte, eta orain ebaluaketa dugu. Mil esker benetan. Bai.